Kaixo lagunok, zuekin berriro ere Marimaistra, Euskaldunon zalantzak eta galderak argitzeko prest. Modu asko dauzkazue nirekin harremanetan jartzeko eta galderak botatzeko. Bata emaila da, eta badakizuen ora idatzi, ezta? Galdetu abildua marimaistra.com. Tira, horrela iritsi zait, mezu bat, aspaldikoa da, aspaldikoa da, baina spam karpetan izan dut, eta orain arte enaiz konturatu. Xabik idatzi gu Tolosatik. Xabi, barkatu atzerapena, baina bakizu teknologia eta spam eta gauza hauekin zer gertatzen den. Irakurriko dizuet Xabik bidalitako emaila. Kaixo Marimaistra, pentsatzen duguna idaztea oso zaila egiten zaigu. Zergatik ote? Idazlan desente bat ez dugu inolaz ere bukatzen 2 ordutan. Hau nekea. Emango alzen iguke aholku praktiko batzuk idazlan top bat idazteko? Ongi izan. Tolosako 3 ikasle. Mil esker Xabi eta konpainia idazteagatik. Idazlanak, zenbat buru hauste ezta? Ez da erraza, ez dakit nork asmatu ote zuen horrelako ariketa. Bai, eta gainera, nortzuk idazten dituzte horrelakoak? Hizkuntza ikasleek, ez da? Eta gero azterketa izango duzue. Gizajok. Tira, aholku batzuk ematen aleginduko naiz. Lehenengoa, hementxe daukazue. Irakurri, irakurri, eta irakurri. Hau da, urrezko araua. Zergatik, irakurriz, asko ikasten delako hiztegia, egiturak, aditzak. Gauza pilo bat, baita nola idatzi ere. Gainera, zorikoak zarete izan ere, euskaraz orain inoiz baino gehiago idazten da. Bai, komunikabideak dauzkagu, herrietakoak, eskualdetakoak, nazionalak, artikulista pila bat, gainera ez ahaztu blogariak ere badaudela, eta zuen intereseko edozein gai topa dezakezuela. Gainera liburuak ere badauzkagu, literatura, poesia, bueno. Zuek garrantzitsuena, irakurri, Ederki, hau lehengo araua, urrezko araua, bigarrena. Simple, bai lagunok, simple. Zein da helburua? Komunikatzea. Bai, beraz, ez egin esaldi bihurririk. Jarri irakurri behar duenaren azalean. Ulertuko du, ez du ulertuko? Ibiltzen bazarete, txiri bueltaka. Ez du ulertuko, beraz, egin simple. Idaztea, sukaldean aritzea bezalakoa da, bai. Gatza neurrian bota behartzaio, ezta? Janariari. Idazlanetan ere, horrela ibili behar gara. Hobe da pixkat geza, gazia baino. Ezta? Gero, sinpletasun hori hornituko duzue. Baina lehengo komunikatu, uler dadila. Egin kasu, kontuz gatzarekin. Ez omen da oso osasungarria eta. Eta 3. aholkua, gramatika, aizue. Ederrok. Ondo dago erakustea zemadakizuen. Baina lehen esan dudan moduan, garrantzitsuena komunikatzea da, bai? Beraz, ez jarri idazlanean dakizuen guztia. Hau da, subjuntibo guztiak, ahalerak, menpeko ez dakizen bate perpaus, 8 sinonimo. Ez.
ez da gramatika liburua. Bai, subjuntibotxo bat edo ez dago gaizki, baina denak ez, helburua ulertzea da. Bai, hori da importanteena. Bai, esaten badizue pobre eta ez egin kasurik, ulertzen bada, zuzen badago, hori da importanteena. Eta azkena, ederrok, eta oso importantea, hau ere, amaitzen duzuenean, utzi boligrafoa mahai gainean, hartu arnasa, eta irakurri. Birpasa, ezinbestekoa da. Bai, hor fijatu, ka, la, aditza, zer, ulertzen da, ez da ulertzen. Bai, nik uste dut. Aholku hauei jarraitu ezkero, primerako idazlana egingo duzuela. Bai, ederrok. Esango didazue. Jarraitu aholku hauei eta gero niri kontatu. Ikusiko duzue zelako arrakasta izango duzuen. Bai? Eta segi horrela euskaraz izan ere, euskararik onena erabili egiten dena. Eta Sarrion Handiaren lumak zuen atzamar artean idaz dezala. Agur.